Ui, agur pagadi. Ui, agur. Zeiz urretxun? Urretxun herria zagutzen pixka bat. Oso ondo. Bueno, ni pagaditazu. Ni Nadia nahi. Nadia, urte askotarako. Bai, Poste naiz. Urretxu harra, Nadia. Bueno, gurasoak Legazpira etorri ziren, eta han jaiotakoa, baina ja orain urretxun. Orain urretxun. Bai. Eta jatorrian unda kaso, Nadia? Marruekosekoak. Marruekosekoa, Bai. Historia polita. Bai, eta luzea. Eta luzea. Bai. Bueno, kontatuko didazu, Nadia? Bai, bai. Guazen etxera? Fenomeno, oso ondo, eskerrik asko, Nadia. Ongi etorri? Eskerrik asko. Eseri? Eseritzea bai. Eta ni baintzen atu, oso ondo, bai. Hamarretako bat egingo dugu. Eskerrik asko, Nadia. Hasi baino lehen eskoa garbitu behar ditugu. Bai. Nola garbitzen da? Hor jarri, bai. Eta horrela pasa? Bai, hori da. Eskerrik asko, Nadia, bai. Mila esker. Eskerrik asko. Zuri. Nadia, hasi baino lehen, hase ongi etorria den hau, ezta? Bai, gure ohitura hori da. Bai, norbaitek etxea sartzen denean, beti zeo zer atera behar da. Bai, zeo zer, baina hemen dago, oso betetako maila, ezta? Bueno, bai. Zer atera diazu, Nadia? Hori da, tea, Marrukoseko tea. Marrukoseko tea. Bai. Eta hau, adibidez? Esaten diote entzumen edo ergai. Zera, hori estilokoa edo... Bai, torta batzuk. Torta batzuk, ezta? Eta gero hemen daukeu. Estie. Eta hori da gurina. Gurina. Eta honekin oso ondo, dijo. Eta nondik hasten da, jaten... Guk tea botatzen dugu. Tea botatzen dugu, oso ondo. Ze itxura hona da kanteak? Eta gozoagoa, dongo da? Bai, primeran. Oso ondo, bai. Gauzatxo bat, guk eskubikin jaten dugu. Eskubiarekin? Bai. Honekin? Eskerra... Beste gauzak egiteko dira. Beste gauzak egiteko, bale. Beraz eskubiarekin jaten duzu. Bai, jana beti eskubikin. Bale, hori esnekin. Eta jana aurretik, bismila esan behar da. Bismila? Bai, eskertzeko, jainkoari eskertzeko ematen diguna. Bale, bismila. Oso ondo dago dagoen, oso ondo. Nadia, zu Legazpiarra esan diazu zalea. Bai, Legazpin jaiotakoa. Legazpin jaiotakoa. Eta zure gurasoak pentsatzek Marrukosen jaiotakoak direla? Bai, jaiotakoa. Eta nire aita etorri izan 1978an, eta amak 1983an. Amairuan. Hemen ezagutu ziren edo? Ez, aiaan eskonduta zeuden. Eskonduta zeuden. Eta nola azten da historia? Ba, eta horre ondo, eta zantzun, bani... Kanpora jun behar naiz. Hori da. Eta behar naizun Belgikara jun. Baina, honea etorri izan, eta gustatu zitzaien, eta hemen gelditu zan. Bai. Eta, zer lan egiten zuten? Ba, hasi zan obretan. Eta hori ez zitzaion gehiegi gustatu. Eta hasi zan azokan, arropak saltzen. Eta ja hori zantzan bere lana. Eta gero zu hemen jaio zinen? Bai, gu Legazpin, bai. Legazpin. Legazpitik jun ginen Ormaiztegira. Ormaiztegira. Bai, Ormaiztegitik Ordizira, Ordizitik Zumarra gara eta Zumarratik Urretzura. Gipuzkoako tur guzi egin. Bai. Nik esaten dudan bezala, nila Gipuzkoatik zerura. Eta, ze oroitzapen azkazu txikitakoak, edo eskolan, edo euskera oso ondo egiten duzu? Ba, guk eskolan Legazpin egin genuen txikitan, baina gero Ormaiztegin junda gero, Beasainen egin genuen ikasketak. Eta zergatik, hola Beasainen eta... Ama juntzan Ormaiztegiko eskolara, eta esan zuten, ez zegoela lekurik, ez zuten onartu guk hautzara jutea. Eta, amak hartu zen, Ormaiztegitik, errepidea aurrera, eta Beasainera juntzan. Eta hor, Beasaingo sarreran, topatu zen eskola bat. Oinez, Ormaiztegitik, Beasainera eskola bat aurkitzera. Bai, hori da. Esan zuen, eskola bat izango da. Eta sartu zen, galdetu zuen, eta jazta. Eta antxe matrikulatu zen. Oso ondo, bai. Azek hemena zure amarena, ezta? Oinez jun Ormaiztegitik Beasainera eskola bar bilatzera, eta haze emakumea, ezta? Emakume mundiala. 94an aita hiltzan, istripu batean hiltzan. Eta, klaro, ama zeuka, eta ume txikik, orduan azokara jun behartzan. Amaren arazoa zen ezekien
ez irakurri eta ez idatzi. Eta gara, pentsatu zuen, nola ingoret. Eta beak bazekien errepideko plaka guztiak ezagutzen, errepideko marra guztiak, dana bazekien. Orduan, juntzan autoeskolara, eta galdetu zuen, aber, ahoz egin laikela. Eta onartu zuten, eta karnet atera zuen. Bai, kriston furgonetak eramaten, miratzen. Eta zuk, gaur egun familia badakazu, Nadia? Ni bai, 5 seme-alaba. 5 seme-alaba dazkazu? Eta haiekin nola mintzatzen zara? Erderaz, eta txikiekin euskeraz. Eta txikiekin euskeraz? Baina berak eskatzen duelako. Aiba, txikiek eskatzen dizu euskeraz mintzatzeko. Nadia, eta erlijioaren asuntua fededunak zarete edo kumplitzen dituzue mandatuak edo? Saiatzen dugu kumplitzea. Zuk adibidez, egunean 5 aldiz errezatzen duzu edo? Hasi nintzen, garai batean hasi nintzen. Baina gero hasi nuen ikusten gauza batzuk ez zirenik nire gustokoak. Gusten ditu jendea egiten dute eguneroko 5 aldiz, betiko orana irakurtzen, eta gero ez ziren pertsona honak. Hori egiten duzu, pertsona ona izateko, eta dana garbia eukitzeko, eta horregatik egun baten azara nintzen ni bakarrik eta utzi nun. Orain, esaten dut, azteko berriro, eta Ramadan honetan, azten naizen. Ramadanan ze kumplitu behar da, zehazki, ez dakina gentzat? Ezin da, ez jan, ez edan, ez errez. Eta hori zenbat denboratan? Guk jaikitzen geha goizeko lauak tarditan, zer hartzeko, eta gero jaioten geha egun guztia ezer gabe, eguzkia sartu arte. Eta nola gozaltzen duzu? Etxean izaten da edo kanpoan edo? Dana etxean izaten da, baina orain dela 3 urte edo 4, hasi geha gozari bat, kalean ematea. Jendea ikusteko nola da. Pikatu oiturak eta bizilagunak eta jakintezaten, ezta? Eta batzen zaizue jendea, igual jakina eta hola? Jendea nola hartzen du edo? Oso ondo, oso gustokoa, bai. Gustokoa. Ze polita, ezta? Bai, oso polita. Nadia, aprobetxatuz gaur ez gaude Ramadanen. Hori da. Eta zure baimenarekin, zuk esan noiz azten. Aurrera, naizun, ateratako amaiketako ederrau. Eskubiarekin hartuko dutea. Eta ze esaten da? Imalda. Bismillah. Bismillah. Eta zure baimenarekin oliba bakatu. Ez, Mikel, beste eskukin, mesedez. Goiti eskuberdinekin ohituta ba. Bismillah. Hori da. Eskarrik asun nola esaten da, Nadia? Sukran. Sukran, Nadia, eta txin-txin. Marokor bat Gipuzkoan jaioa mundura, Nadia gogorra zen hasiera hura, ezberdina delako dezuten kultura, jendearen jarrera asko aldatu da, bizi zaitez urretxun amestu modura, albada joateko zerutik zerura, albada joateko zerutik zerura.